hirugarren urteko gelan irakasle berria izan genuen urtarriletik martxora bitartean. Gurekin magisterintzako praktikak egin zituen. Gaur, eskolara gonbidatu dugu elkarrizketa bat izateko gurekin. Kaixo egon, zer zaude? Kaixo, egunon guztioi. Oso ondo primeran, eta oso pozitzuei berriz ikustiaz. Gurekin bila bete egon zuen, zergatik? Zergatik? Ikasteko irakasle izaten ze premia behar diren, ze gauza jakin behar diren, eta zuetatik ikasten eta zure irakasle matik ere bai. Gustore egon zinen gure eskolan? Oso gustora. Gauza asko landu genituen, inoteriak egon ziren tartean, eta oso gauza asko guztitu irratia, talde guztiak, zuekin hona ez dinasen ere, eta asko ikasi dut, eta oso pasa dut. Gustatzen zaizu irakaslea izatea? Bai, ikasten hasi nintzenean magisteritza, unibertsitatean, egia esan ni txikian nintzenean zuen urtia gaitunean, nuen pentsatzen irakasle izango nintzenik, etorkizunean. Beti izan nuen gogoko futbola, eta futbola zen nire helburu bakarra, baina gero ja nintzerakoan, bin hasita eta bin ikasita eta dena ikusita, irakasle izateko lagundu guztia, oso gustora eta gustatzen zait, ikusten dut nire etorkizuna, nire burua hor ikusten dut irakasle moduan. Zein da zure gustuko kirola praktikatzen duzu? Esan duten bezala, txikitatik beti futbola jolastu dut, asko. Eta oan dela 2 urte arte, hori nintzen 11 futbola jolasten, zela egon dian, ino oain futbol salan nago jolasten. Eta hori lau eta portero. Zelai txikiagoan, eta gero nire kontura kirol asko egiten dut. Bai, eskeitan egiten naiz, olatuak hartzen ditut, palan jolasten naiz lagunekin, tenisean, pelotan, beti zerbait egiteko bat dago, kirolaren dut lagunekin. Edo zein ditut. Inglesez hitz egiten duzu, gustatzen zaizu? Inglesa? Bai hitz egiten dut, eta asko gustatzen zait. Nahiz eta zuen edadian nuenean, ez zintzen amatere gustatzen. Ez nuen ezer bertzen, beti atzean ikatzen nintzen inglesa, baina gero DBH-en sartu nintzenean ja, inglesez musika asko entzuten nuen, eta horri jakiminak izu zitzaidan, zer esaten dute kandetan, zer demonte, eta horra zen nintzen, klase partikularretara joten nintzen, eta maila ikaragarria hartu nuen denbora gutxian. Eta behin asko ikasita, inglesa asko ikasita, Inglaterrara joan nintzen, hilabete batez, beka bat eman zidaten, dena horren duta, eta nire asko ikasi nuen. Eta oain, berez, ostiralean etorri behar zuekin garrizketa bat ditera, baina ezin izan duzkun, ze hizkuntza eskolan nuen azterketa, Donostian, ostiralean, goizean, guardialdean. Horregaten dago gaur hemen. Inglesa asko gustatzen zait, horrein bai. Non jaio zinen eta non bizi zara? Jaio nintzen San Pedron. Berez dena bezala, Donostin, ospitalean, baina San Pedro bizitzen nintzen 7 urte arte, herrian noitzan ikasi nuen, 7 urte arte, eta gero aldatu ginen hori hartzunera. Nire egiten dulan, eta oso gertu nola duen lana, aprobetxatu genuen eta arera juminen 7 urte nintu lanek. Irakaslea izango ez bazinen, zein lanak ego zenuke? Oso galdera hona. Ze esan duten bezala geno, txikitan beti futbol lanakan buruan, eta enuen nahi izan ez bombero, ez ezer. Orduan,
Gero, behin erabakitzen dezula ze bide hartu ikasketetan, edo letretatik edo zientzitatik, ni zientzitatik joan nintzen eta orduan pentsatu nuen inguru hortako zerbait ikastea, erizaintza edo medikuntza pentsatu nuen, baina azkenean erizaintza eta magisteritza ziren bide aukerak eta magisteritza beratu nuen. Baina erizaintza egon dute, gustora, hasiko duten nuen ikasten. Eta orain, galdera eskala. Kolore bat. Markatu? Kolore bat. Kolore bat, berdea. Animalia bat. Euskaraz dakit hola esaten, leopardoa, orduan esaten da. Leopardoa, bai, leopardoa. Zenbaki bat. 7. Zein da zuretzat oparirik onena? Bidai bat. Jolas bat. Jolas bat. Futbola. Janari bat. Hain bezatzen zen nire janaria. Hau berresa, joko pizza. Abeslari bat. Abeslari bat. Azte galdera egin dioztuen igorri. Baintxe, ez ez da, hain ez musikan zen duen mota guztitatua, jendera guztitan. Abeslari bat horrela. Zer izango duen? Julio Iglesias ez dut esango, Geratuko naiz Bob Marley egin. Pelikula bat. Pelikula bat. Avatar. Aktore edo aktoresa bat. Aktoresa bat. Hori da, eskeni izenentzako oso txarra naiz, baina... Nola izena nago. Aktore bat Brad Pitt eta aktoresa bat Natalie Portman. Nora joango zinateko horretan? Horretan? Hondartza eta eguzkia dagoen leku horrela. Adibidez, Karibea. Bueno, Igor, bukatu da gure elkarrizketa. Eskerrik asko gure eskolara etortzeagatik. Ondo pasa dugu zurekin hitz egiten. Espero dugu beste egun batean eskolara etortzea. Agur, Igor, ondo pasa oporretan. Agur, berdi, ondo pasa.